Streaming Aroa liburua, ikus-entzunezko streaming plataformei buruzko liburu txiki bat da, Patrika bildumakoa, eta bertan kontatzen dute batetik nazioarteko streaming plataformak, Netflix eta guzti hauek nola iritsi ziren Euskal Herriko merkatura duela 10 urte inguru, beraien motivazio argia dirua da, dirua egitea, eta nola aldatu duen horrek baita ere, ikus-entzunezko merkatua, kontsumoa, telesailak ikusteko modua. Gero pixka bat baita ere kontatu dute euskarak eta ze presentzia duen plataforma bietan, EITB-ko plataformek ere pixka bat gainetik pasatuz, eta gero pixka bat aurrera begira ere, plataforma hauek ze eragin izan dezaketen etorkizunean, zinemaren munduan eta, gaur egungo, joera nagusiekin, adimen artifizialak ze paper jokatu dezakeen, eta, bizkor, irakurriko du guzti hori irakurleak. Handik eta hemendik, pertsona desberdinek esandako gauzak eta jaso ditut, eta, datuak emandakoak edo iritziak, baina baita ere, elkarrizketa luze bat egin nion Garazi Goiari, Garazi segurakoa urte asko daramana, Erresuma Batuan lanean, B B C-en Skyn, ardura postuak bete dituena, eta momentu honetan nazioarteko aholkularia da streaming plataforma eta telebista arloan punta-puntako aholkularia da, eta streaming plataformei buruz, hobekien hitz egin dezaken, pertsonetakoa da zorionez euskalduna da, eta elkarrizketa egin nun, eta, gai hauei buruz, iluntasunak daudenean edo zalantzak daudenean, argi asko ematen dituen, aditua da Garazi Goia, asko estimatzen dudana, eta, pixka bat ere, liburuari ere, eskertu nahi diot. Asko aipatzen da, eta liburuan ere jasota dago, algoritmoak zer eragin duen ikuslearengan, ezta? Eta, badira urte asko streaming plataformek, perfekzionatu dute sistema bat non, ikusleak, hartzaileak, ematen dizkio datu batzuk plataformari, eta plataforma horrek, gero ordenatu egiten ditu datu horiek, eta nolabait ere ematen dio, bere ordenaren araberako, eskaintza bat, pertsonalizatua ikusleari. Horrekin nahi du, plataformak hartzailea harrapatuta gelditzea, bukle amaigabe batean gelditzea, eta horrek ere badu eragina noski, ikusleek, jasotzen dituzten edukien aniztasunean, eta orduan, beti ere baldintzatuta daude, sutsuki baldintzatuta, eduki batzuk, eta horrek, ziur aski ez du eragin onik, aniztasunean eta, ahots desberdinen, aukeran. Euskal Herria herri txikia da eta euskara ere hizkuntz txikia da, baina, bizirauteko beharrezkoak ditu baita ere zinema, ikus-entzunezko ekoizpena, eta tokia egitea ez da bat ere erresa. Baina hala ere aurkituko ditu moduak, batetik, euskarazko plataformekin, badaude EITB-ren orain plataforma batzuk, etorkizunean ere datorren urtean, dirudi Sarebide, izan daitekela beste plataforma bat hainbat euskal hedabidek sortua, eta gero plataforma handi horietan, euskarak tokia egitea zaila da, baina badaude gero eta eduki batzuk behintzat, euskarara azpiatzita eta euskarazko bikoizketarekin, eta horien kontsumoa ere areagotzea, zaila da, baina adibidez pantailak euskaraz, aldatu gidoia eta zer non ikusi katalogoan bitartez, sustatu daitekeen zerbait da. Zaila dela bai, baina, ezin da, besoak gurutzatuta gelditu, eta, argi dago, datua, kezkagarria dela, datu hau gazteen, kontsumoaren, plataformetan ikusten dituzten edukien 1% bakarrik da euskeraz. Eta euskarak beste eremu batzuetan 15% inguru baldin badu, asko du irabazteko oraindikan eremu horretan euskarak. Primeran izan zen, EITBk sortu zuen, lehenengo plataforma, eta, pixkanaka ari da bidea egiten, zailtasunak baditu, baina adibidez, sortu dute egitasmo bat, formatu txikia talentu handia izenekoa, eta hor 7 telesail grabatuko dira aurten, zerbait bada, eta gero gainera sortzaile desberdinei ere ahotsa eta aukera emango diete telesail labur horiek egiteko, beraz, baikorra izan nahiko nuke, eta, uste dut, gazteen kontsumora gerturatzeko bide bat bada, primeran, ez bakarrik gazteena, baina behintzat, hor ahalegin bat, ikusten da, eta euskarazko ekoizpen gero eta gehiago badaude behintzat ikusgai primeranen doan. Liburu hontan, gutxi gorabehera abenduan jaso nuen Warner Brosen salmenta. Nola zijoan eta aipatu nuen Netflix edo Paramount izango zela eroslea. Bueno, azkenean Netflix alde batera joan da eta Netflixek ez du erosiko Warner Bros. Discovery, badirudi Paramountek erosiko duela. Hori urte honetako hirugarren hiruhilekoan gauzatuko da, gauzatzen baldin bada, eta adibidez bi plataforma Paramount Plus eta HBO Max batu egingo dira. Horrelako gauza gehiago gertatu daitezke etorkizunean, bai. Hau da, handiak dia gero eta handiago eta gero eta esku gutxiagotan daude. Gainera Paramount eta Warner Brosen artean sortuko den beste enpresa handi horretan nagusiak dira Donald Trumpen lagunak eta dira aberats, bueno, ultra eskuindar batzuk, argi esanda, eta horrek argi dago gure ikusmoldeari, euskaldun herriari ez diola onik egiten, baina horren aurrean, halako handi horien aurrean aurkitu behar ditugu gure bideak, gure ekoizpenak egiteko, zabalkunderako, zine jaialdi txikiak sustatzeko, herrietako emanaldiak egiteko eta ekoizpen independentean, aurrera egiteko, ezta? Streaming plataformen arloan gauzak asko ari dira aldatzen eta aldatuko dira, eta 10 urte hauetan ere Netflix iritsi zenetik, aldatu dira. Pandemia garaian koronavirusan asko igo ziren eta harpidetza kopuruek ikaragarri egin zuten gora, eta pentsatzen zen gero horrek behera egingo zuela, baina ez da hala gertatu, jarraitu dute harpidetze kopuruek ere gora egiten, eta gero, harpidetza sistemetan badaude modu desberdinak, orain iragarkiekin harpidetzak sartu dira, partekatuak badaude, eta gero badaude baita ere, telekomunikazio enpresetan, hor sartzen dituzte plataforma batzuk, ez? Herritar batek kontratatzen du internet eta telefonoa demagun konpainia batekin, eta konpainia horren barruan, eskaintzen dizkiote, Amazon eta Netflix, eta askotan herritarrek ez du hori kontratatzen, baina etortzen zaio, eta orduan guzti horrek ere badu eragina kontsumoan. Liburu honekin nahiko nukeena da herritarrek, plataforma bat ireki eta zerbait, ikustera doanean pentsatzea badagola, hor atzean zerbait, motivazio batzuk daudela enpresa horien, atzetik, eta begirada kritiko minimo bat izatea, aukeratzen direnean, edukiak. Liburuaren aitzakian, streaming plataformen inguruko eta, liburuaren aurkezpen batzuk egingo ditugu datozen egunetan. Martxoan 13 ostirala lehenengoa izango da Errenterian Torrekuan atxaldeko 6tan, eta gero, crossover telesailen jaialdian egongo da mahai inguru bat, martxoan 25ean, eta apirilean beste bizpairu, bai aurkezpen Hondarribian, Lezon eta Hernanin, eta maiatzean ere Teila Fabrikan zerbait berezia egitea espero dugu. Txoria hodei artean saiakera liburua idazterakoan, zorte handia izan nun, eta 35 pertsona elkarrizketatu nituen, gaina horietako asko, E I Te Ben ardura postuak bete zituztenak bere garaian, edo momentu hortan, bete zituztenak, eta, ateak irekita izan nituen, eta zorte handia izan nuen, egin nahi nituen galderak egiteko aukera izan nuelako, eta, hor gero noski, editatu behar da, eta elkarrizketa horietako guzti guztia ezin da sartu. Sintesia egin behar da, kazetari guztiok egiten dugun moduan, baina, hor behintzat, 35 ahots horiek, gelditu ziren liburuan. E Te Beren inguruan, seguraski gizartean, iritzi oso desberdinak egongo dira, eta batzuentzat, izango da bere telebista eta bertan kirolak eta, euskeraz ikusteko, modu bat. Beste batzuentzat, geldituko da, iraganean, zerbait, lotuago sentitzen zena, gauero Goenkale edo beste telesail bat ikusita, disfrutatzen zuena euskeraz, eta batzuk galdu egin dute, nolabait ere atxikimendu hori. Dena dela, gaur egungo testu inguruan oso zaila da E Te Berentzat ere herritarrengana iristea, eta asko ahaleginduta ere eta gauzak Oso ondo eginda ere, zailtasunak nabaria da, ze eskaintza ikaragarria da. Telebista kate asko daude, plataforma asko daude, interneten eduki asko dago, sakeleko telefonoak ere kontsumoa asko jan du, eta beraz, ETBek baditu zailtasunak, baina nik behintzat, eskatuko niokeena ETBri da, euskarari lehentasuna ematea eta estrategiak egitea, euskararen arabera, eta ez, gaur egun ikusten den bezala, ETB biko eduki batzuri ematen diotela batez ere lehentasuna. EITBek baditu hainbat irrati eta telebista, badira dagoeneko 43 urte zerbitzu publikoa ematen duena, eta 1300 langile ere baditu. Langile horien lanari aitortza eman behar zaio, baina kontuan hartu behar da baita ere, badirela ekoizte etxeetan lan egiten duten langile batzuk, eta lan egoera baldintza okerragotan badaudela. Duela gutxi adibidez elkarrizketatu nuen kazetari bat, Mikel Egia, eta kaleratu egin zuten, urte batzuen ondoren sakeleko telefonoarekin, kronika egiten ibili ostean, esan zuena, ja ez zuela horrekin jarraituko, eta orduan kaleratu egin zuten ekoiztetxetik. Lan baldintza oso txarrak dituzte batzuetan ekoiztetxetan ari direnak, eta aldiz badaude 1300 langile EITB-n askoz baldintza honetan. Beraz, zerbitzu publikoa denez, exijitu behar zaizkie hainbat gauza, baina baita ere, exijitu beharko litzaioke talde publikoari, azpikontratatuta dauden ekoiztetxetako langileek baldintza honetan egotea. EITB-ren etorkizuna asmatzea ez da batere erraza, streaming plataformena ere argi dago ezetz. Euskara bizi baldin bada eta herri bezala etorkizuna baldin badaukagu, irrati eta telebista publikoak eta euskarazkoak behar ditugu, eta horien inguruan estrategia sendo eta integral bat behar da, eta baliabideak jarri behar dira, baina baita ere kudeaketa zorrotz bat behar da, eta argi dago sortzaileei eta aukerak eman behar zaizkiela, eta gero eta telesail gehiago eta fikzio gehiago, euskaraz egin, are hobeto umorezko programak ere beharko ditugu, ze momentu hontan ETBk badu programa bat, umorezkoa, ETB bin gaztelaniaz, eta euskarazkorik ez dago. Horrek ere eragiten du, hainbat kontu. Primeranen bai ez badago Limbo, baina ETB-n falta dira euskarazko hainbat formatu, eta pixka bat EITB-koek ere etorkizunean lehentasuna jarri beharko lukete, ahalik eta formatu gehien euskaraz egitea, fikzioa noski, baina beste gauza batzuk, eta gaztelaniazkoak badaude munduan barna, milaka plataforma eta kate gaztelaniaz egiten dutenak, beraz euskarak beharko luke lehentasuna.